Ideia klabea, energia ez dala konsumitu. Ez dala konsumitzen. Energia egiten dana da, eraldatu eta degradatu. Degradatu da, kalitatea galdu egiten duela. Hau da, gutxiago aprobetxa dezakegula. Ba, askotan guk daukagu zerbait, temperatura edo beroa ematen digu, baina gero guk bero hori ezin dugu aprobetxatu gertatu da aldaketa hori, eta beroa ba galdu egiten da. Orduan energia beste nunbaitera eraldatzen balin bada eta ezin badugu aprobetxatu esaten da energia degradatu egiten dela. Orduan kontuz. Eta gero energia egiten dana da konserbatu. Energia kontserbatu egiten da. Hasieran eta bukaeran daukagun energia berdina da. Eta hau aurreko saioan azpimarratu nahi nizuen ariketatxo bat eta egin gendun ariketa bat. Eta da guk uzta ereitzen dugu eta uzta guk garia ereiten dugu eta uzta jaso ondoren gari gehiago daukagu. Garia ba nolabait milagro bezala ba garia sortu egiten da, ba ez. Garia eguzkia da azken batez kausantea. Eguzkia fotosintesia uzta. Orduan energia eraldatu egin da. Eguzkiaren energia aprobetxatu egin dugu. Urtegiarekin lehen komentatu dizuet, gauza bera eguzkia. Eta dinamo bat, ba, bizikletan askotan argia lortzeko, edo edozein zentral elektriko, gasezko zentral bat, ikatzezkoa, edo nuklearrean beti daukagu zerbait bueltak ematen dituena, ba, bizikletak daukan dinamo bezala, eta argia lortzen dugu. Beraz, beti eraldatu egiten da energia. Hemen daukazute, potentziala 300, zinetikoa 0. Hemen tartean 200 eta 100, guztira 300 eta bukaeran 300. Orduan 300, 300, 300. Potentziala, potentziala eta zinetikoa, bakarrik zinetikoa. Orduan energia totala, mekanikoa deitzen zaio zinetikoa eta potentzialaren batuketa, beti mekanikoa 300. Energia beti dauka balio berdina. Eta ariketatxo bat egin genuen telarena, eta orduan telaren ariketan, ba esaten genuen, bueno, guk etxe bat balin badaukagu, eta etxe honetatik tela bat erori egiten balin bada, telak, goiko puntuan telak, altura batean eta telak bukaeran, beti izango du energia berdina. Eta orduan, hori jakin da egiten da ariketa hau. Kalkuloak egin, MGH, edo bat zati bi MV karratu, esan energia konserbatu egiten dela, eta ariketa baurreko saioan egin genuen, eta ez dauka, barazo ba gehiegirik. Eta hori da bigarren kontzeptua, energia konserbatu egiten dela eta aurreko ostiralean ere landu genuen. Eta aurreko ostiralean landu genuen beste kontzeptu bat izan zen energia termikoaren kasuan energia transferitu egiten dela. Energia termikoa transferitu egiten da. Temperatura altuagoa duen objektuak, temperatura baxuagoa dagoen objektuari nolabait transferitu egiten dio energia. Horran, energia termikoa da transferitzen dena. Eta hori xera pixka bat hemen dagoen ariketa. Orduan, temperatura altuagoa duenak, temperatura bajuagoa duenari transferitu egiten dio. Horren hemen energiaren transferentzia da, ba, gertatu egiten dena. Baten temperatura jetxi egingo da, bestearena igo egingo da, eta hor tartean, ba, izango dugu, ba, tarteko temperatura bat, ba, izango dutena. Eta gero hemen, zeren arabera izango da sustantzia bat berotzeko behar dugun beroa, ba, bero espezifikoa. Hori asteleheneko saioan ikusi genuen zertzen bero espezifikoa edo bero ahalmena. Horan, bero ahalmena da sustantzia batek duen ezaugarria, eta sustantziaren ezaugarri berezia da, eta horan, bero ahalmenak, ba, esango digu, ba, sustantzia bat temperatura aldatzeko, ba, zenbateko, berotzeko jartzen du, berotzeko ez dagoelako ondo jarrita. Hemen berez da, temperatura igotzeko. Horan, energia termikoa eman beharko diogu, temperatura igotzeko, eta segun eta zenbateko den bero almena, ba, batzuei gehiago eta beste batzuei gutxiago. Ba, dibidez, gaz bat bereala temperatura igotzen da gaz batena. Baina zemento balin badaukagu edo burdina balin badaukagu, solido bati, ba, gehiago kostatzen da. Orduan, segun eta zein den sustantzia, ba, bero espezifikoa ba, aldatu egiten da. Bero espezifikoa da hau, CP, hau da bero espezifikoa, eta orduan, segun eta zenbateko temperatura igo nahi dugun, eta segun eta zenbatekoa den masa, ba, energia termikoa gehiago ala gutxiago ba, beharko dugu. Horrek esan nahi du, ariketa honetan, 18. ariketan,
kilobatur eta kilobat alkohol berotu nahi balin baditugu, eta biak hasierako temperaturan berdina balin bada, zeinek energia gehiago beharko luke, ba hori bero espezifikoa hor formulan azaltzen dan CP horrek adieraziko liguke. CP handiago balin bada, ba energia termiko gehiago eman beharko diogu. Orduan, honen arabera. Ez dakite, momentu honetan urarena edo alkoholarena zein den handiagoa, pentsatzen dut uraren handiagoa dela, eta urari kaloria gehiago edo jul gehiago eman beharko dizkiogula. Eta energia kantitate berbera eman da, zeinek igoko du gehiago, ba, ikusi beharko litzateke bero espezifikoa zeinek daukan altuagoa. Pentsatzen dut burdina gehiago duela eta burdina gehiago kontzeigula energia gehiago eman beharko diogula burdinari. Orduan, temperatura altuago lortu nahi dugula, bero gehiago. Materialaren araberan eta masa, masa ere handia balin bada, energia termiko gehiago eman beharko diogu. Eta printzipioz, ba hori da gai honetan dagoena, errepasatzeko. Plastilina edo buztina balin badaukagu eta bi kanika erortzen balin badira, zeinek egingo du sokaboi handiagoa? Zeinek egingo du zula handiagoa? Hori da erantzun behar dezuten galdera. Ora, nik azterketan galdetzen balin badizuet, bi hauetatikan zeinek egingo duen zula handiena, zer erantzungo zenukete? Altura berdinetik, egurrezko eta altzairuzko bi bola erortzen dira. Zeinek egingo du hemen plastilinan zula handiena? Altura berdinetik. Ba, zula handiena egingo du, plastilinan, ba, energia potentziala handiena duenak. Eta zeinek izango du energia potentziala handiena? Altura berdina balin bada, izango du masa handiena. Masa handiena zeinek izango du? Ba, dentsitate altuagoa duelako altzairuzkoak, ba, klaro, altzairuzkoak zulo handiago egingo du. Horan, honek egingo du zulo txikiagoa, eta altzairuzkoak egingo du zulo handiagoa. Masa, kasu batean, handiagoa delako. Eta energia potentzialak esaten digu, masak eragiten duela. Masak eta alturak eragiten du. G beti berdina da. Orduan, altura berdina balin bada, ba, masak eragingo du. Eta kasu honetan, altzairuren masa handiagoa da. Gauza bera gertatzen da, ba, pendulo batekin guk dorre hau botatzeko, ba, beharko dugu edo altura handi bat jarri, eta alturak eragingo du, edota masa handia erabili. Ba, horren masa eta alturak eragingo dute. Horren beti energia potentzialak izango du eragina barik eta hauetan. Energia termikoa sukaldean transferitu egiten da, energia potentziala elastikoa kasunetan, ba, elastikoaren kasuan, baloi batek ere horre energia termikoan transformatzen da, energia termikoan transformatzen da baloiak botek eman da, eta gero daukagu energia kimikoa elektrikoan transformatzen dela pilen kasuan, eta gero energia iturri berriztagarriak eta ez berriztagarriak etxeetara iristen da. Eta, bueno, hemen gauza bera, ba, hemen adibidez kotxea arranpalatik jeisterakoan, ba, bueno, kurtsoa ziren esan genuen, arranpala batetikan guk kotxe bat jeisten balin bada, kostailuzko objeto bat, ba, potentzio du goian eta zinetiko izango du bea. Eta bolo jolasaren kasuan, ba, barne energia, boloen, ba, barne energia, ba, aldatu egingo da. Ordan, boloak botatzeko zer egin dezakegu, ba, bi aukera dauzkagu bolo jolasean. Bolo jolasean bi aukera dauzkagu. Bolo jolasean daukagun aukera da energia zinetiko eman pelotari, boloak erortzeko, hori da aukera bat, bolo jolasean, eta beste aukera da, bolo jolasean, ba, soltatu pilota bat altura batetikan. Eta horrela lortu dezakegu, potentziala zinetikoan transformatu eta boloak bota. Eta hemen daukazute, ba, pixke bat bolo jolasean, ba, ze aldagaiek ba eragiten duten, ba, eragiten du masak, boloa eta bolaren masak, eta eragiten du kokapenak, eta gero daukaten abiadurak. Ba, pixke bat bolo jolasean, ba, ze aztertuz, ze aldagai dauzkagun, eta ze eraginek daukaten, ba, jolas honetan. Baina, bueno, funtsean, zinetikoa eta potentziala, eta gero, masak noski, bai zinetikoan, bai potentzialean, masak ba eragiten du.
Eta horrela bukatzen da energiaren aurkezpena. Hau landu genuen lehengo astean, eta hau landu genuen lehengo astean erabiliz ariketa batzuk. Orduan ariketen bitartez ba egin genuen, eta gaur ba errepasotxo bat egin dugu ba ariketa horretan. Beste aurkezpen bat badaukazute energia iturriena, momentu honetan astu egin zait energia iturrien aurkezpena jartzea, orduan oraintxe kargatuko dizuet energia iturrien aurkezpena, hau ere gelan daukazute, energia iturrien aurkezpena, eta